mendian jatekorik ez badago. Hartzak hotza edo pasatzen. Baina janaria behar da. Janaria dagoen bitartean, jarraituko dut mendian, beste lan ez. Usainbina oso ona dauko, orduen berak usainbiko ditu eskurrak, agatsak, kastainak, eta gero erpiekin kenduko dago elurra, eta jango ditu azpian dagozan dutuak. Horrek uste dozuez, Arnaitxo bi, Kantabrian, bajate, kasu horretan, agatsak. Eta jan dutena, usaintzen ditu, eta egiten da bena da, edurra kendu gainetik, eta jan, arazo. Klaru geratu behar dago. Hartzak mendian jarraituko du, janaria dagoen bitartean. Berdin ja, edurra egon, edo ez egon. Begiratu. Ez dago zibernazioan, mendian eta oso guztua. Hau dago etarata Bilablinon, Mendebalde Konuklioan, eta urtarri jasa. Arnaitxo bi gaztea dira, Bueno, eta beti egiten duguna, ondako kakabak ikusten dugunean, beti da arti kakabari boltza baten sartu eta etxera kartu. Eta etxean ziketu, ondo ziketu, eta gero, batzuek esan duzuen bezala, analizia egin. Begiratu zer dagoen barruan, eta horrela, dakigu, mileka eta mileka kakak hartu ondoren, batzaren janariak zein da. Eta gaur, esango dugu, gaur daukazu. Hartzak batez be, jaten dituela landaria. Euneko laro eta mabi, berekitako euneko laro eta mabia dira landaria. Eta bakarri euneko sortzia aberea. Txindurriak, listorra, erlea, estia behortze sartzen da, eta hildako animaliak. Mendian aurkitutako hildako animaliak. Horren, hartza batez be zer da? Landare jalea, ez da? Klaru da ez? Bai? Bueno, beste arrasto bat. Eta hogei dara zaila topatzea. Autopatzea, intuizio asko behar da, subertea, ulean. Nun aurkitzen dugu? Tronkoetan, adarretan, eta batez be, honako arantzasko alambre. Ulea, izaten da fin-fina, oso fina, eta apur bat kiribila dute. Apurtxo bat kiribila dute. Eta kolorea oso desberdina, oso aldako. Ile batzuk dira, hartz batzuk izaten dira, klaruak, eta beste hartz batzuk oso ilunak. Begiratu argazki honetan adibidez. Hau argazki hau, aurtengo maietzean etaratu da. Gangaten hartzen. Begiratu ama, ze klarua da. Eta aurreko parte, oso klarua. Eta kumea, kume kaldean daukazue, txiki-txikia, baltza. Eta hartz batzuk, batez be arrak, askoz be baltzagoa ezaten dira horrekin. Maietza, Udaberria, Asturias, Kangaren Alzea, amak kobazulotik urten dau, eta Udaberrian zer jaten dau, zesan du, otokazu. Bedarra. Bedarra jaten, geratu da. Bedarra jat, eta bedarra. Eta bere eskerrik aldean, askor behiu da. Grabazio guztia dago teleskopio egiten da, Kamera bat, adaptatu teleskopio batera, eta horrekin entaratzen. Umeak ez dago ezer jaten, sartzen da oso zeragua, baina ez dago jaten oraindik bakarrik esnea, amaren esnea.
Bueno, baina truko bat daukagu. Ulea hartzeko truko bat daukagu. Trampa bat dago, gilezko trampa, ditzen dira. Eta ikusten duzu hor zer dan, saretxo bat, alambrezko saretxo bat, zuaitzen bat ipintzen dira, eta gero horako pasta bat inoten dugu, trementinazko pasta bat. Ikera garrizko usaina dago, trementina hori. Zertarako? Babeiatu, hartz batek usain hori hartzen duenean, egiten dabena da, bertara jun, bi hankaz ipintzen da, eta tronko horretan aska egiten da. Eta hor geratzen dira uleak. Gero jaten garagu, nakostore batzukin, ipintzen dugu guante batzuk, maskarilla bat, eta sartzen dugu uleak sobre bat. Gero nire duzue ikusi, ule beteta da. Zertarako? Ze uste duzu egiten dugu horrekin? Hori da. ADN-aren analizia egiten dugu. Analizi genetiko. Bueno, guk ez, bidaltzen da unibertsitatera, analizi genetikoa egiten. Eta hortik informazio pilo bat datzen. Batez be, gauza bat, garrantzua. Zema hartz geratzen diezan kantare galdeko betien. Horregaitik hasieran esan du, berreun geratzen diela misio bateko nukleoan, eta horretan ekialdeko nukleoan. Bale, analizi genetikoari esker. Lako trampak dintzen dira pilo bat, eundeka eta eundeka trampa mendian, eta mileka eta mileka ule hartzen dira. Urte. Bueno, beste arrasto da. Bueno, hartzak markao egiten dago, nosipen, asko ez dago markatzen, baina batzutan da. Eta markatzen dago bere erpiekin, zuaitzetan, hemen ikutu dut moduen, horragoz markak, eta baita batzutan aginek. Pasarela horretan, adibidez, egiten duzuen, zelan dagoen aginek markau. Ez dago asko markatzen, baina batzutan urteko pare bat sasoitan, bai. Nor markatzen dago? Araldian, hartza altan dagoenean, eta hibernazioa sartu baino, oraintxe, abenduaren azkenean. Zergaitik, bi sasoi horietan, araldian eta hibernazioa sartu baino lehen, hartza oso urduri dagoz, tensioan, esitazioan, orduen markatu egiten da, urduri dagoz hori. Baina bestelan, beste urteko sasoi batzutan, nahiko bitxi zuten dira marka hori. Bintako oso beste markatxo bat, erpien marka edo txek uste. Beratuz lako argazkia. Ikusten duzuen? Bueno, hau etara genduen aurtengo agostuan. Bueno, hartza da animali, zela esango dut, crepuscular. A ber, ze esan nahi dago? Hartza mugitzen dela, batez be, argi bitxire. Esan nahi dago. Goizean goiz, oso goiz, eta arratzaldean berandu, oso berandu, eta gabaz. Baina egunez ez, egunek hartza zer egiten dago. Lo. Baina ze bat ordu egunean? Amalo, nik izan da amalo. Amalotik, amalo eta masei ordu, egoten da hartza egunero lo egin. Eta lo egiteko, prestatzen da, oetxua. Oet, oso simplea edo elaborazio handia. Hau oso errezata, begiratu. Agostua, beroa handia, orduen hartzak erabaki dau, gobasuko baten lo egitea egun hori. Erpeekin kentzen da lurra, amarrak, harriak, eta hortxe, amalau, amasei ordu, lota. Beste batzutan, hau normalagoa da, zuaizka asko dagoen lekuan, arbustu asko dagoen lekuan, hor, egiten dabena da, ikusten duzuna. Erpeekin garbitu, beko partean, kendu adarrak, harriak, guzti hori, eta hortxe, lo egin. Hori da Inez, nire arreba. Eta beste batzutan, gauza bardina, zuaizka artean, zulotxo bat prestatu, baina hemen, begiratu, hemen ez daun lo egin lurraren gainean. Hemen egin dabena da, adar pilo bat ipini, koltsoi bezala. Hori askotan egiten da. Eta beste batzutan, ikeragarrizko lan, lo egiteko. Bueno, hori da, argazkia betara nabar hori dana hori urte, zuen jaio baino lehen. Eta da, ohe bat, baina zuetz baten
gainean. Zuhaitzaren goiko aldean. Hortik aldotuan, hartz bat, eta aurkitu eban zuhaitz hori, mostajoa, sorgusarian, eta mostajo horrek emoten dauz frutu batzuz, frutu gorriak, eta hartzak oso gustora batzen. Oso gustora. Bueno, hartza etorri izan, igoan, oso horrez, zuhaitz horretara, eta horre bilizan, mostajoa jaten, eta adarrak apurtzen, mostajoak jateko. Baina, adarrekin hartzak prestatu eban ohe bat. Ikeragarrizko ohe bat, goikalde, hortxe goi. Ikeragarrizko plataforma. Eta hartzak, jandoren ohea prestatu ban, da hortxe egon zandotan, bastak egun bat, dobi edo iruz, emate egon zandotan, baina hortxe egon zan, lo egiten. Begiratu ze gustora egon zandotan, nire gustora nagotan. Ziontaz, Begiratu bere, bako adarrak, guzteko adarrak, horrekin, guzti horrekin egin eman plataforma. Nik motosierra batekin, daizkora batekin, naban egingo bainoan. Sinisten bestar, 200 kiloko hartz bat hor goian, zuhaitz txiki baten, jaten eta plataforma hori prestatzen. Oso gauza agarro da, baina okitu bete. Eta bueno, badoa udazken amaitu da, gabonak pasatu dira, eta ja mendian jateko gitxi da. Ja eskurrak bukatu dira, pagatxape bai, eta orduan ja bai hartzak erabaki behar dago, hibernazioa. Hibernazioa badakizu ezer da, normalean izaten da urtarriaren erditik martxoaren erdire, 2 hilabete topia jota, eta sasoi horretan, hartzaren temperatura egiten da, arnasa gitxia hartzen dago, bihotz gaupadape gitxitu egiten dira, eta horrela geratzen da erdilo pare bat hiel. Hibernazioa. Baina hori baino hori, prestatu behar dago hartzuloa. Hartzuloa prestatu behar dago. Garrantzia handia dago ondo prestatzeak hartzuloa. Hartzulo batera joatea oso zaila da. Berporra joatea, zin jozu ez miztu, baina ez dakizu zema zuhaizka, zema tarra, sastra, larra, ni horra argazki hori etaratzeko, joan nintzen 200 metro, lauankaz, tatarraz, adarrak leku guztietatik, dana odola, markauta, leku, bertara joatea oso gatzen. Eta kobazuloak izaten dira txikiak, txikiak, ez pentsatulako kobazulo hondiak, ikeragarriak, txikiak ikasten dira, eta hori bai. Egiten da bena da, prestatu, ohe, adarrekin, bedarrakin, horriekin, prestatzen dau, ohetxo. Begiratu ze tamaino dago. Hau da, aldian, oso pardo fundazioako basozai bat, gaztetxo bat, eta hor daukazue, txikiak, hartzak justo sartzeko modukoa. Eta adarra dute ikusten dira, baina kobazulo hau erabili izan urte asko, eta jakututa. Eta garrantzia handiko gauza bat. Kobazulo danak izaten dira kuarzitaskoa. Danak. Hau da kuarzita. Zergatik kuarzitasko kobazuloak oso zikuak dira. Ezetasun gitxi egoten da. Horra barrura sartzen da eta ziku da. Hartzak inoiz ez dau prestatuko hartzuloa karearrizko kobazuloa. Beti kuarzitasko kobazuloa. Vale? Hemen dokazu beste bat, beste txiki bat, bakutxoa, eta horrek ustean da, ohea. Begiratu kobazulo hori, ni nago hor, baina orain beste inklino bat ikusiko duzu barruan. Leku bardinean, kobazulo bardinean, begiratu zer dagoen. Zer uste duzu Bi, ezta? Bire, ama eta bere kumea, urteko kumea, ja urte beteko gaztetxoa. Bera baino txikitxoa apur bat, baina ez asko gizien. Hori bezien, kobazuloa prestatzen. Ohea prestatzen, hibernazioa sartzeko. Momentu horretan jolasten dabiz, baina beste momentu batzutan egoten ziren prestatzen ohea. Eta hor txekon ziren, aste bete pasauta gero, bideo hauetara,
Astebete pasauzan eta ja ikusten ziren hartz biak barruan lotan. Hibernazioa. Bueno, orduan, hartzuloak gehienak izaten dira kobazuloak. Horrek bidea, 80 kobazuloak. Aurkitu dira beste hartzulo batzuk bai, horrek bidea bezala, 120 izaten dira berakartzak egindako zuloak. Arri baten azpian, egiten dago zuloak, zulo txiki bat, prestatzen dago hobea eta hortxe bat. 180 kobazuloak eta 120 hartzak berak egindako zulotxoak. Eta beti bai, hori garrantzi handikoak, kuarzitaskoak izaten direla. Bueno, eta begiratu. Hori da, zuhaitz bat. Hau da, hartzulo bat, baina zuhaitz baten barruan. Oso arrara. Da, haritz bat, haritz lodi bat, handia, eta begiratu. Beko partean, dauko zulo handia. Ikera agertuko zulo bat. Bueno, hartzak, aurkitu eban leku hori, eta erabaki bat, hibernazioan hortxe lo egitea. Prestatu eban, usten dutako egun guztietara bat barrutik, gu barrure sartzen bagara, ikusiko dugu, erpien marka pilo bat, horma guztietan, ohetxo bat prestatu bat, ohe eder bat, eta baita behar, sarreran, zenbat egun dago. Hartzak eraman. Bueno, hartzak, prestatu ban guztia, eta sartu zan barru. Hori ez da hartza, Ikusten dauzue tamainoa. Zer tamainokoa da, zulo hori. Txikia, justo hartza sartzeko moduko. Zulo txikia, eta gizu koratzen du, adar guztia hori, egongo zirela, apur bat, tapatzen sarrera hori. Hartza gozan barruan, lo egiten, eta egun guztioie eta tapatzen apurra sarrera. Hartzuloa oso arraro. Bakarrik ezagutzen dira 3 mundu guztian. Zundo zuen? Mundu guztian 3 bakarrik. 2 Ameriketan. Yellowstone Parke Nazional. 2 Ameriketan. Eta 3garrena dago xe. Europa guztian ezagutzen da bakarra, hau da. Eta Riañon dago. Riañoko mendietan. Oso ikera gara. Zuhaitz baten barruan hartzuloa prestatzen. Bueno, eta ama hibernazioan dagoenean, jaiotzen dira hartzuloa. Jaiotzen dira 2, 3 edo bat. Eta jaiotzen direnean oso txikia dira. 350 gramo, justo hori bizua. Hau da, hartz baten bizua jaiotzen dira. 350 gramo. Amak 120 kilo eta kumeak unakutxe. Ule barik, begiak itxita, derrigorrez amakin egon behar dira. Derrigorrez amakin egon behar dira. Oso txikia. Nolako beste bi, jaio barriak, usurtxo bat esan dut. Etxe konturatu naiz. Esan dut hasieran argazki danak eta bideo danak mendian etarata dago zola. Hau eta horreko argazkiak ez. Honek biok ez beste dana bai, ez dago zuka. Baina honek biok dago etarata Nafarroan, eta egite ezagutzen duzuen zen da biba. Zoologiko antzerako bat, bantxe etarata dago. Ikasle bat egonza praktikak egiten bertan, eta joan ginen ikusten. Ikusten dut. Txikiak, hau da, hartume baten tamainoa gaixotzen denean. Zuzen bat pixatu zen duen, Sergio? 3 kilo. Eta zure amak, 120 ez. Zorkia zer 120 ez, Vale, ez da, egin da. Bueno, jaio dira, gaixotzen dira urtarrilaren azkenean, eta maiatzaren erdian, itxikora bera, ja hasten da ama bere kuneekin kanpo. Gogazu bertatik urtetzen, bere gogunetan apurtxo bat, eta gero eta gehiago.
urtetzen dabe maietzean, eta gero egoten dira, amaki urte guztia. Urtarrian jaio, maietzean kobazuetatik urte guztia amakin egon, eta urrengo maietzean, urrengo maietzean, ama alde batera joango da, eta kumeak beste batean, balandu edo dira. Eta kumeak bi edo hiru badira, beste urte batek jarraituko gabe alkarrekin. Hemen ipini dut laburpen motor. Eta gitu hartu da. Urtarrian, jaiotzen dira. Datorren hilean, hilabete barru, jaixoko dira, hartume guztiak alkarri aldekoten dira. Maietzean, hasiko dira, kobazuetatik urtetzen. Datorren urteko, maietzean, ama eta kumeak balanduko dira. Eta urrengo urtean, kumeak bi edo hiru izan badira, balanduko dira. Bai? Bueno. Ama eta kumeak banatzen direnean, amaia altan sartzen. Araldian. Eta maietzean eta ekainean, ja ikusiko dugu, emeak eta arrak alkarrekin. Ama banatzen da kumien gandik eta altan sartzen. Bueno, hori neunaz. Zan dugu, maietzean hartzen direla ama bere kumiekin kobazuetatik urtetzen. Bueno, hori da urteko sasori honena hartza ikustea nahi baduzue, orduntxe joan behar zara. Maietzaren erdian azkenean. Ze ama eta kumeak urtetzen dabe kobazuetatik, eta amak aurkitu behar dago jateko pilo bat, berandako eta kumietako. Eta gainera kumiek badama dira bardinak, oso asko mugitzen dira. Eta janaria topatzeko, derrigorrez amak orduz pilo bat behar ditu. Zesan nahi dut horrek, honekin? Egunez be, hartz emeak kumeekin dagozan dira, mugitzen dira. Ez gabaz, edo argi gitxi dagoenean, krepuskularrak esan duten direla, hartz emeak kumeekin, egunez be, asko mugitzen dira. Eta sasoi horretan, ikusi egiten dira. Eta horretan, sasoi horretan, bagitu duguna da, hemen ikutu duguna. Gente pilo bat, lektu desberdinetan ipini, hartz emeak kumeekin topatzen. Eta horrekin, ikusteot, ikeragarrizko lan bat egin duguna. Eta hemen ikusten dezue, lan horren laburpena. Zema, hartz eme dagoen urte bakoitzean kumeekin. Begiratu, hasi ginen, eta bederatzi garren urtean. Dene urteetan, begiratu zemat hartz eme zegoen kumeekin. Gaur, zazpi, zei, bost, eta begiratu azken ere urtean. Amazazpi, amazazpi, hogeita bat, pasa usan urtean, 2012 urtean, rekord guztian. Hogeita sortz. Mendebaldeko nukleo. Oso ondo doa mendebaldeko nukleo. Baina ekialdeko nukleo baten bagara, gauzak ertua zen. Begiratu, deneko urteetan, zema hartze goten zan, hartzen behar kumeekin, eta begiratu azkeneko urteetan. Akursa, zimonda. Akursa bat, nukleo hau, ez doa. Egiten dugun beste gauza bat, baden esan dut, fitxa. Nik arrastro bat aurkitzen dut. Kakaba, uleba, hartzulo bat, nahi duzuen arrastroa, beti fitxa bat egiten dut. Eta fitxa horretan, sartu behar dira, datu. Nun aurkitu dugu, guretan, ordenadak, eta batez be, habitatari buruzko datu. Arrastro hori zialtuen aurkitu dugu, errepidez izei instantziara, errepidez izei instantziara, norabidea nora dagoen, iparraldera, egoaldera, mendebaldera, desnibela zematekoa da, ze baso tipo dagoen hor, guzti horrekin, informazioa ditzen dugu, eta datu pilo bat dagoenean, konklusioak etaratzeko. Eta bai gabe, nosipein, aldizkari batzu dagoz, aldizkari zientifiko batzu dagoz, menkabitu, eta horre, gauza batzuk argita egin behar dira. Adibidez, ben ikusi dugun hartzuloa zuetz batez barruan. Zandot, hori, mundu guztiak hiru dagoz bakarrik, oso gauza arraroa da, eta buduan, hori, argita egin behar da, honako aldizkari zientifikoek. Bueno, eta bukatzen dut. Hirugarren zatia, laburra izango da.
arazoak. Zeintzu dira gaur egun hartzak daukazan arazoak Kantauri aldeko mendian. Orain dela urte batzuk, arazo handienak ziren furtiboak eta veneno. Horre ziren arazo handienak. Furtiboak, herri guztietan egoten ziren furtibo pilo. Gaitzen ziren, hartz asko tiroz. Veneno be asko ipintzen zen. Veneno ipintzen zen bat erbe otzuen da. Baina otzuek bat ipintzen ziren, baina hartzak asko be gehiago. Gaur egun furtiboak badagoz, baina askoz begizia, eta venenoa ipintzen da, baina askoz be begizia. Zeintzu dira gaur egun arazoak? Baina, nik esango nukez, hiru arazo, bat erbe. Lehenengo, basurda. Ondo entzun duzu, basurda. Basurda ikeragarri dago mendian. Kantauri aldeko mendietan ezin jozu eskutu zemak basurda dago. Basurda asko dago, kalteak egiten dabez, landetan, arretu eta horretekuetan, eta orduen, baserritarrak egiten dabena da trampak ipini. Trampak ipini, basurdak aramatzen. Eta gehien ipintzen den trampa, hau da. Hau da, Kantauri aldeko mendietan ipintzen den, leku guztietan ipintzen den trampa. Zakitak dituen, zelandan hau, alde batetik, lotzen da hau zuhaitz baten. Horrek duzuen. Zuhaitz baten, dago, lotzuta, gabo. Eta kable baten. Lotzen da zuhaitz baten, eta beste aldean, korapilo bat dago, eta korapilo zabaldu egiten da, eta ipintzen da, animaliak pasatzen diren leku. Paso batzuk egoten dira, animaliak pasatzeko, eta hor, ipintzen da, eta basurda bat badoa, edo beste animali bat, pasatzen da burua, edo saltzen da hanka bat, iretu egiten da, eta atrapauta geratzen da. Bale? Bueno, esan behar dut, azkeneko irurtietan, aurkitu direla 15 hartz hilda onako lasuetan. Basurden dako lasuak dira, baina gaurkez dira, beste animali bat. Oso pardo tindazten laguna, Elias, Jose eta Luis, trampak entzen, lasuak entzen. Urteo entzen dira, mileka eta mileka trampak. Normalian herrietak zentzea, herriko jendeak, euren lantak eta apurtu egiten dira, basurda sartzen dira, eta bere kulturakin jasotzen da, eta onda guztia, azaratu egiten dira, herriko jendeak azaratu egiten da, eta gero jaten dira, eta trampak egiten dabe, basurda karrapatzeko, baina, klaro, gorten dira beste batzuk, begiratu argazkia, ez sustau, hau dago Villaurinonetan. Argazkiak betara gaituen Villaurinon, eta begiratu. Da, hartz bat, argala, azurretan dago, eta hartzure zuerte txarrak izuen. Normalean, hartz bat jausten bada, urako trampa baten, hil egiten da. Bertan hil egiten da, baina honek, sartu bat burua, sartuan hanka hau, beste hanka, eta kablea geratu zen tripa inguruan. Zuzue, zako sauria dagoena. Geratu jakon, hemen, kablea ben tripan, eta hartzunek, segin joan, diretu eta diretu, suporatu, zehaztu aldizeko zan hori, egunetan hor, atrapauta, diretu eta diretu, eta lortuan, kablea purtzea, kablea purtukoan, edo zuhaitza purtu, zuhaitz txikitxo bat zeko zan, eta purtu egoan, eta libraba egizan. Behatu kablea hemen, ikutu zuen, txindilizkan, behar daukaz kablea tripan, estrangulatzen tripadala, eta gero, kable zati bat txindilizkan. Ikeragarrizko infekzioa, ikeragarrizko sauria, tripara bila sartuta, argazki hauetara, eta bueno, izan bose egun. Baina, geratu horrekin, ikustu, gaur egun, hau dala, arazo handiena, Kantauri aldeko mendietako hartzen da. Basurden dako, ikintzen direzan, trampa. Digarren arazoa? Bueno,
hasieran esan dugu, nukleo bi dagozala, mendebaldeko eta ekialdeko nukleoa, eta batez be ekialdeko nukleoa, gogoratu, hortzema geratzen ziren, 30, oso. Esan behar dena da, 30 hartz horiek direla danak familiako. Gurasoak, semea alabak, aitorak, amonak, anaia, arrebak, danak familiako. Eta zer gertatzen da? Euren artean ugaltzen direla. Eta euren artean familiartekoak ugaldu eskero, arazo genetiko handiak sortzen dira. Endogamia, konsanguinitatea. Ze arazo? Baiatu. Abortoa.